Ostiralon guztioi urteurren batekin hasiko gara Euskal Autonomia Erkidegoan Eusko Legebiltzarrak 55 urte bete ditu. Gernika sakratu hontan Euskadiko parlamentua eratutela jakin erazten dut. Ongi etorri egoitza honetara, gure areto berri honetara. Legebiltzarretik memoria gaietara, Intxortan 1957 kultura elkarteak eta Reketekin gudan aritzera behartutakoen senideek agerraldia egin dute. Arazoa dator, persona horiei buruzko kontraste historiografiko txiki batekin. 1956 uztailaren 18ko estatu golpe frankistaren alde agertu ziren Erreketea, falangistak, Kondor Legioko hegazkinlari alemanear naziak, fasiste italiarrak, goraipotuak izan zirenak Euskal Probintzien konkistan egindan lanagatik, edo Espainiaregatik eta Jaingoikoaregatik hitzirelako, gogoraren bergunean daude izegita. Hondarribian, udalak alardearen inguruko iritziak, pertzepzioak eta jarrerak jasotzeko inkesta egin zuen iazko azaroan, eta orain emaitza horiek sozializatzeko prozesua abiatu dute. Inkestatuen ehuneko 65ek gatazka elkarrizketa bidez konpondu behar dela uste dute, eta ehuneko 55,8k emakumeek rol guztietan parte hartzea ahalbidetuko duen alarde bakarraren alde egin dute. Emaitzak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Hondarribiko alardaren oinarrian baldakizu zer dagoen. Desfile militar bat, milizia armatu honen eginkizunak gertakari garrantzitsu baten urteurrena ohoratzea da. 17. mendera egin behar dugu salto, orduan hasitako ospakizun bat baita. 1628ko uztailaren batean, Frantziako Luis Amairu erregaren tropek Hondarribia hartu zuten. Setio honen lehenengo egunetan Hondarribiarrek zin egin zioten Guadalupeko Birjinari libre geratuz gero urtero eskertuko ziotela prozesio bat eginez. Bada 69 eguneko setioari eutsi ondoren iraiaren 7 etxaiek amore eman zuten. Horren ospakizun gisa eta Guadalupeko Birjinari egindako zinitza betetzeko alardea sortu zen eta gaur arte ospatu da. 1986 urtea baina urte historikoa izan zen. Izan ere emakumeek alardean parte hartzeko aldarrikapena egin zuten, ez bakarrik kantinera bezala baita soldadu gisa ere. Alardea tradizionalki gizonentzat zen eta emakumeek parte hartzeko eskubidea eskatu zuten, irizpide feminista eta berdintasunaren ikuspegitik. Honek izugarrizko iraultza sozial, politiko eta kulturala suposatu zuen herrian. 97an Jaizkibel konpainia mistoa sortu zen. Hortik aurrera Hondarribian tentsio eta aldarrikapena urtero izan dira hizpide. 96az geroztik Jaizkibel konpainiak urtero egin du desfile parekidea, baina tradizioa beti bezala mantentzearen aldekoak direnek euren desadostasuna adierazi dute. Hasieran liskarrandiak izan ziren tradizionalistek sortuak, iraina, kolpeak edota mehatxuak, eta urte askotan Jaizkibel konpainiak ertzainaren babespean desfilatu behar izan zuen.
Urteak pasa ala tentsio hori baritzen joan da, baina hala ere gaur egun badaude alardean emakumeak parte hartzearen kontrakoak diren asko. Euren kontrako jarrera hau desfilera poltsa beltzekin gerturatzean adierazi izan dute urte luzez. Hala ere 2019tik debekatuta daude plastiko beltzak esaterako. Kontuan hartu behar da 22 konpainiatik Jaizkibelena dela parekidaden bakarra. Iaz lehenbiziko aldiz Jaizkibelek konpainia gisa desfilatu zuen. Oraindik baina Hondarribian ez dago alarde parekiderik publiko eta bakarra denik. Urte guzti hauetan EAJ egonda indarrean udalean, 2023 arte. Ordura arte jeltzaleek ez zuten desfile parekideren aldeko keinurik egin. Alardearen gatazka horren besterako izan da ezker abertzalean ere izan direla iskanbilak. Gatazkak sorturen zatik eta ekarri zuen Hondarribian. 2013ko alardean Juan Ortizek Bilduko orduko zinegotziak alarde diskriminatzailean parte hartu zuen. Erabaki horrek zalaparta handia sortu zuen ezker abertzaleko jarraitzaileen artean Hondarribian, eta hainbat batzar egin zituzten erabaki bateratua hartzeko, baina hori ezinezkoa izan zen. Koalizioko kide batek alarde diskriminatzailean parte hartzea onartezina zela iritzita, banaketa ekarri eta ibilbideak bereiztu zituzten. EH Bildu alde batetik eta Abotsanitz bere aldetik aurkeztu ziren 2015ko hauteskundeetan. 2023an EAJari lekuko hartu eta Abotsanitz plataformak hartu zuen agintea. Dagoeneko alardearen aferan aurrera pauso batzuk nabari dira. Hondarribiko udalak herri mailan alardearen inguruan dagoen polemika baretu eta on irtenbide bat bilatu asmoz hainbat neurri abiatu ditu. Elkarrizketarako bidea irekina izan du Abotsanitz indarrean dagoen alderdiak, hori hala herritarren iritziak, pertzepzioak eta jarrera jasotzeko inkesta bat egin zieten herritarrei. Inkesta 400 hondarribitarri egin zaie telefonoz, adin eta genero aldetik modu orekatuan. Datuen artean jasotzen da alardearen ospakizunak garrantzia handia duela hondarribitarren artean. Hildo horretan presio edo gatazka sozialik ez palego 76 dio era beran ez lukela Jaizkibel konpainian desfilatuko. Zergatien artean nahiko parekatuta egon dira erantzunak. 34,2 dio ez duela inolako alardean parte hartzen, eta beste 33 dio ez zaiola mistoa gustatzen, nahiago duela alarde tradizionala. Baina finean Hondarribiaren nahiago dutenaz galdetuta, alde handiarekin berdintasunezko alarde bakarra nahi dutela erantzun dute. Eta nahiago dutela alarde bakarra non emakumeek rol desberdin guztietan parte har dezaketen alarde tradizional bat bakarrik izatea baino. Udalak inkesta burutzean argi ikusi du emozionaltasun handia dagoela gaiari aurre egiteko orduan. Hondarribiko alardearen egoeraren inguruko sentimenduak tristurarekin, lotxarekin eta asperturarekin erlazionatu dituzte gehienek. Inkestako datuak kalean islatu nahi izan ditugu eta beraz Hondarribira etorri gara herritarrei alardearen inguruan galdetzera. Gatazka baina horren korapilatxua jendea gogaituta dagoela eta esan digute kameraren aurrean ez dutela iritzirik eman nahi. Udalak dio alardeari buruz hitz egiteko premia dagoela herrian, horregatik elkarrizketarako eta entzuteko guneak sortu ditu. Norabide honetan 3 topaketa parte hartzaile saio antolatu dira inkestan landutako gaien inguruan herritarrek egiten dituzten irakurketak ezagutu ahal izateko. Aurreneko topaketa otsailaren 13an egin zen, hurrengo biak martxoaren 13an eta apirilaren 3an egingo dira. Dena dela Hondarribiko alardearen antolakuntzaren atzean elkarte pribatu bat dago. Hondarribiar gehienek uste dute zuzenean udaletxeak antolatu beharko lukela gatazka honekin amaitzeko. Ingurumen gaietan Arabako makroproiektuen inguruko analisia egin digu. Maitek, ikusi. Oion udalak baiezkoa eman dio Labrazako parke eolikoa eraikitzeari. Araban abian jarriko den 3. parke eolikoa izango da. Izan ere, ia 20 urtez ez dira parke eolikoak eraiki Euskal Herrian. 2006an Bilboko portukoa izan ezik. Labrazako parke eolikoaren bultzatzailea Haize Indar enpresa da, zehazki, Iberdrolak eta Energiaren Euskal Erakundeak sortutako enpresa bat. Ez dira gutxi izan parke honek zorrarazi dituen eztabaidak, izan ere, Oiongo udala eta mugimendu ekologista kontran daude. Dirudienez, udala EH Bildu agintean duelarik parke eolikoaren proiektua behin betiko onartzera behartuta dago. Adierazitakoaren arabera, txosten juridiko bat eskatu zuten proiektuaren ondorioak jakiteko, baina parkea eraikitzeko baldintza
baldintza guztiak betetzen ditu proiektuak. Osoko bilkuran proiektuak oniritzia jasotzen zuen bitartean, udaletxearen kanpoaldean tentsio handiko momentuak bizi ziren. Dozenaka pertsonek protesta egin zuten proiektuaren eta udalaren kontra. Labraza ez dago salgai, defenda dezagun bezalako aldarrikapenak oihukatuz. Kontuak kontu, parkea eraikitzearen proiektua udalean EAJ eta PSE nagusi zirenean bultzatu zuten. Ramiro González, Arabako ahuldun nagusiak adierazi du albiste ezin hobea dela eta Oiongo alkatea egindako lanagatik zoriondu du. Azazetako parkea da Labrazakoaren atzetik garatuen dagoena, izan ere, parke eoliko honek 8 aerosorgailu aurreikusten ditu, eta Alegria Dulantzi, Iruraiz Gauna, Don Emiliaga, Arraia Maestu eta Bernedo udalerrietan kokatuko da. Printzipioz, 2025 amaieran martxan egongo dela iragarri du Arantza Tapiak, Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomia sailburuak. Egun, Euskal Autonomia Erkidegoan 15 parke eoliko eta 3 fotovoltaiko daude tramitazioan. Hain zuzen, Eusko Jaurlaritzak aurrek urtean onartu zuen trantsizio energetikoaren eta klima aldaketaren legeak jasotzen du 2030 urtean energia berriztagarriek energia kontsumoaren 132% estali behar dutela. Momentu honetan, kontsumoaren 9% baino ez dute estaltzen. Asteburuan Gasteizen Gorbeialdea defendatu eta horrela ez plataformek kontzentrazioa egin zuten. Horrendan, Araban, bidezko trantsizio energetikoa aldarrikatzen zuten eta Solaria enpresak hainbat udalerrietan bultzatutako makroproiektuen aurka daudela adierazi zuten. Horretarako, gurutze beltzak baliatu zituzten kaltetuak izango diren landa entitateak ikusarazteko. Azkenik, nola ez ahaztu ekitaldi kultural garrantzitsu bat dugula asteburuan 40 minutu rock elkartasun jaialdia ospatuko da Durangon. Antolatzaiekin izan da Hamaika Telebista. Adi! Euskal preso eta ieslarien aldeko elkartasun aletxoa ipintzea du helburu 40 minutu rock jaialdiak. Datorren otsailaren 15ean musikak eta elkartasunak berriz ere bat egingo dute Durangoko Landako gunean jaialdiaren 9. edizioan. Testu inguru aldaketak berez egingo du aurtengo edizioa. 40 minutu rock da 2015 urtien sortu zen musika jaialdi bat, elkartasun jaialdi bat, hain zuzen. Eta sortu zen batez be, Euskal preso islari eta deportatuen etxeratzi aldarrikatzeko eta musika bidez hori presente eta aldarrikatzeko. Bueno, berezia izango da, nik uste dut, gaur egun dekogun egoeria gaitik, ez? Gero eta gehiago eta preso gehiago bizpali afaltzen. Horrek ez da gure esan, egoeri hobetu da, ez da amaitu. Orduen berezia parte horretatik izango da. Ez, inondik inora. Presue kartzeletan eta ieslarizek erbestien jarraitzen dabien bitartian 40 minutu jarraituko dau. Ze beharra badau, beharrak aldatu die, hori bai, baina honek danak etxeratu arte eta beharra horrek jarraitzen dauen heinean, gu jarraituko dugu. Eta borruko jarraitzen dago, así que 40 minutuko bai. Zango nuke kazidan lotute dagoela, gero geratzen die, azken egunetako kontu horrek azpez egune arte ezin dienakin. Orduen, bai, momentu dana gure lekuen, dana doie kunbierko zan moduan, bitxe bera. Bai, eta prest eta gogotxu, bai. Batez gauz Durangaldeko jentie, eta esango neuke nahiko giro familiarra eta etxeko giro dekagule. Ja hori, 10. izango da horren urtien, orduen ezagutzen gara danok, generazioak aldatzen doiez eta lantaldiek bai, baina... Errelego horrek oso modu naturalin egoten dira, orduen zanezek aipatu da moduen familia zentzazio hori emoten da, eta giro politik. Nik
Nik uste dute ondo baloratzen dugu, Ze, 40 minutu sortu zen generazio barrizeri presuen hauzize sozializetako helburuekin bai jaio zen. Orduen, uste dut, urte askotan bete dugu aforo, beste batutan ez, baina lortu dugula jende asko gana heltzie eta aldarrikapen eta salaketa hau presente egoti. Orduen, nire aburuz behintzet hori. Zan dugun moduen, urtien urteko egoeri erantzuten dutxe jaialdiak, eta urtengo berezia, ipatu dugun moduen, kitaldi edo jaialdi asko amaiera motzuren ibilbidieri. Atortzu Zamadoinez aginduz lasterbidean bat dezenaldien moduen, eta horregatik uste dugu inoz baino beharrezko dela indarrak batzita batasun hori erakizki ez. Egoera aldatu da, desberdina da, baina ez da ben amaitzen, horrek asko neteiteko eta horretan jarraitzen dugu horrait bikoftian. Bai, eta eurek indako bidieri eskerrak emoteko eta balorien ipintzeko indabien lan dana. Behin ireki zen bidetik berriak sortu direla, eguna luzeagoa da, 40 minutu gabe, ez dago goizoz korririk, ikusteko ez bazaude. Uste eta tortzu izan dela referente bat guretzako eta jaialdi referentzial bat duzen da. Eta bere bideari amaiera emoldotzi, ez dut uste hamen amaituko dani, baina bai iztu dugu bierda gela merezi da bien omenalditxo hori aldan moduen eta bakotxa bere lekutik, baina bai, eta lasterbidean antzera. Naizta bakotxak bere lekutik lanein, baita eukin dugu elkarlan oso politxo, orduen balorien ipine gure gendun lan guzti hori, así que... Hitz egin dugu hainbeste ekidezak abanatu, mila kantuz, mila kontuz. Nahiko naturala izen zen, Latxamako taldeki batzukin harremana eukin dugu orduen euren proposamena izen zen guztiz, eureko gotxo esan 40 minuturi ekarpen bat eiteko, eta esoskuen gogo kanti eiteko, eta sortu da bien eurek doinue, eta gure lantaldeko Igor Galartzak hitzek ipinetxe zen kantieri. Orduen oso erreza eta naturala eta politia izan da. 40 minutu gabe, ez dago goizoz korririk, ikusteko ez bazaude. Nik uste dute 40 minutu elkartasun eta musika jaialdi bat izeti ez gain badala bakotxak bere aletxue ipinteko espazio bat eta aldarrikapena presente eukiteko espazio bat. Orduen dudan dauen pertsania izango notzen, bera 40 minuturek torten bere aletxue ipintzen dauela eta ezinbesteko dela norbanakuek be honetan ardura hartzie eta orduen guztiz ongitorria izango dela. Sortu direla, eguna luzeagoa da, 40 minutu gabe, ez dago goizu. Ferminekin harreman oso estuen gendun igez, igez Palestinako egoeria salatu gure gendun, eta pentsau gendun talde palestinar bat ekarti gurera, orduen Ferminek esku bat bota eskun horretan, eta oso harreman estuen gendun ondorizoz beragaz. Eta bere gira handi hau iragarri zabenean, 40 minutuko datetan Madrilen egongo zala konturatu zen bera, orduan bere ekarpena ingure sotzen jaialdi zeri, eta berak proposatu eskun Plateronean bertan, bai.
ikusteko ez bazaude. Iritsi gara amaierara, informazio gehiagorako badakizue gure sare sozialak dituzuela eskura eta baita 11.eus ataria ere. Ongi izan.